lanean. Bai. Nerezu? Bai, gaur baxua ezagutzera etorri naiz. Baxua? Guazen! Kaixo? Baxua ezagutzera gatoz. Primera? Batzuetan iruditzen zait, kontrabaxua entzuten ari naizela. Bai, noski. Oso soinu antzekoa da dute biak. Lagunak dira. Bai. Afianazio berbera dute. Biak mi, la, re eta sol nota. Baina desberdintasunak ere badituzte. Bai. Adibidez, kontrabaxua da handia. Baxua berriz, esku batekin hartu daiteke. Ui, agian horregatik sortu zen? Bai, alaxe da. Horregatik anasmatu zuten bajua. Beste ezberdintasun bat, bai, kontrabaxua arkuarekin jotzen da. Baxua berriz, bi behatzekin. Bai, eta bajua jotzeko amplifikagailua eta kablea behar dira. Ze bolilla! Baxua oso instrumentu gaztea da, ezta? Bai, gaztena da. Orain dela 60 urte asmatu zuten. Gitarra elektrikoa bezala, rock and rolleko garaikoa. Gitarrak eta baxuak askotan elkarrekin jotzen dute. Nik batzuetan nahastu egiten ditut. Itxuraz oso antzekoak dira. Bai, itxuraz bai. Goazen ezberdintasunak topatzera. Baxua handiagoa da. Eta gitarra txikiagoa. Baxuak 4 ari ditu. Gitarrak berriz, 6. Baxuaren ariak luzeak dira. Bai, eta gitarrakoak motzagoak. Eta baxuaren ariak potoloagoak dira. Hemen berriz, finak. Eta soinu berdina dute? Entzun. Ze soinu grabea! Bai, etxe baten lurra bezala da, oinarria. Eta gero beste instrumentuak gainetik jartzen dira. Pianoa, Trompeta, biolina, saxofoia, ahotsa. flauta. Baxua estilo askotan erabiltzen da. Eta beti bi atzekin jotzen da. Bueno, batzutan ere pua erabiltzen dugu. Beira. Eta baita ere, slapa. Slap. Erabakita, baxua ikasiko dut.